Orain hasiko gara bigarren ekuazioarekin. Bigarren ekuazio honetan, lehen komentatu duten moduan aurrekoan, daukagu biderkaketa bat. Kasu honetan, 3 biderkagai ditu, 4x bat eta 2x gehi 3, eta hemen, gerkabora berezi bat, baina, gogoratu, ni beti izan dutela, minus bat dagoenean eragiketa baten aurrian, minus hori eragiketa egiten dugunean, emaitzan agertzen dira zen gai guztientzako doia. Horren, komenigarria dela, hau garatzen dugunean, minus parentesia ipintzea. Eta hemen, 3 gai ditugunean bidertzeko, zelan bidertzen ditugu? Bueno, lehenengo biak lehen, eta gero emaitza bigarrenarekin. Adibidez. Eta daukagu, 4 bider x, 4x, eta 4 bider minus bat, ken 4. Bider, 2x gehi 3. Tamen, lehizan dutena, minus, parentesi. X gehi 2 bider 2 zer da? X karratu, gehi 4, bider 2, gehi 2 aldiz lehenengo bider bigarrena. Beraz, gehi 2 bider 2 4 bider x, gehi 4x. Berdin, minus 19. Orain, hemen dagoen biderkaketa, zen nahi du? Danakin, hau da. Hau, honeaz, 4x bider 2x, 8x karratu, 4x bider 3 gehi 12x, minus 4 bider 2x, minus 8x, eta minus 4 bider 3, ken 12. Eta beste guztia, ikasten dugu, baina ja aldugu kendu parentesia. Eta minusa sartzen da danakin, horren geratzen da, x karratu, ken 4x. Berdin, minus 19. Bueno, aldugu egin dan alde batera pasa, eta gero, simplifikatzen, edo lehenengo simplifikatuko dugu, eta gero pasatuko dugu minus 19. Vale? Horren, x karratua ditugu, 8x karratu, eta ken x karratu, 7x karratu. Xak, 12x, ken 8x, 4x. 4x, ken 4x, desagertzen dira. Beraz, xak ez dira geratzen. Eta ditugu, minus 12, ken 4, minus 16, berdin, minus 19. Naiz eta x karratu geratu, x karratu bakar bat, x bakar bat agertzen denez, egingo duguna izango da, itxi bakarrik x karratu alde batean, eta zenbakiak beste aldera. 7x karratu izango da, minus 19, gehi 16, hau da, minus 3. Horren, x karratu izango da, minus 3, 7. Behin hona llegatuta, x karratu, jakin behar duzu ezeuek, ezin dela izan negatibo. Edo beste modu batean, zuk hemen ebazten baduzu, x berdin plus minus erro minus 3 7, ekuazioetan erro baten barruan zenbaki negatibo bat geratzen denean, idazten duguna zer da? Ez du soluzio errealik. Eta holan, amaitzen da ariketa.